Oain bai. Bai. Bueno, venga, hasi ere emango batzalde onda noi, eta eskerrik asko hemen gure aurrea etortziarren, bilera honta. Gaur alkatia ezin izango da hemeneon, eta bueno, usaiatuko gea sarrera bat etxen, ez beak bezain ondo, abila deu da, asalpenak emate, baina bueno, sarrera txiki bat engo deu, eta gero zeuei emango deu hitza. Bueno, hau urtero moduan, guretzat ariketa ederra da, zuekin herritxarrokin aurrez aurre jarri eta zuei entzutzia, zuen eskaera jasotzia eta aldan enean bentsat erantzutzia. Hau da, udala eta herrixan arteko beste zubi bat. Guretzat, izan deten bezala, oso ariketa sanua. Urtero bezelan, 3 bilera ingo ditugu, herrixa 3 gunetan sakabanatu deu, eta gaur bixar eta etzi ingo ditugu bilerak. Gaur, alde zaharreko herritxarrokin egongo gea. Bixar, inguruakin izango du periferixan dozen auzoko herritxarrekin, eta etzi landaeremuko herritxarrekin, pikupekuekin, eta baitxa Eurasemendik auzokuekin ere bai. Bilera hauetatik hainbat eta hainbat eskaera jasotzen ditugu, eta bueno, urtean zehar saiatzen gea erantzutzen, eitzen, baina bueno, beste batzuk ere gatzia egiteke, arrazoi desberdinen txikan, baina bueno, gure agendan jasota ditugu horiek ere eitzeko. Auzo urtean behin eitzen deu, bilera hauek, baina udalak urte osoan zehar hainbat harreman bide ditu. Erregistro elektronikoz dela, emailez, telefonoz, kalian baitxatope etxen deunian ere, sare sozialetan, eta bueno, esan udaleko atiak egunero dituzuela danok irikitza, eta gu angeala, entzutzeko prest eta laguntzeko prest. Eta bueno, azkenengo 3 astietan ere martxan jarri deu, aplikazio bat, linea berdea izenekua, herritxarra askok ja dagoeneko badake mobilian, mugikorrian jasota, hasi die eskaerak ere bidaltzen, hainbat eta hainbat ere hortikan, da bueno, gonbidatzen zaituztegu zuei ere, hemen sostenai da baitxa online etxetik ikusten dia nahi ere, aplikazio hori jartzeko, oso azkarra eta zuzena dalako. Beti komentau izan dugu moduan, zerbait txapurtuta dauala, edo argirik gabe dauala, edo bada argazki bat atea, eta zuzenean udalak jasotzen dugu, jasotzen dugu, eta konpontzen danean ere erantzun azkar bat ematen da. Eskaera haue danak, bide hau danetatik jasotzen ditugun danak, saiatzen geha alik eta azkarren erantzutzen. Pare bat astean edo bentsat, zango neuke erantzutzen deula bentsat, alditzugunak. Eta ezin dianak bideratu ekiz arrazoi gehien gatxika, saiatzen geha herritxarra ideitzu eta arrazoi horrek azaltzen. Bueno, honedanak izan da, zeuei emango deu hitza, etorri zeaten, oi? Mikrofono badak hau hemen eta, bueno, zeuen agerturatuko geha danok ondo entzutzeko. Online etxietatik ikusten ari zeatenak ere edozein galdera bota eta saiatuko horrek ere erantzutzen. Eta bueno, gero aste osoan, jasoko zenduen etxian auzuetako bileren informazioa, bide desberdinak egon dia guri aste honetan edozein eskaera bialtzeko, eta bakarra jaso dugu. Aurten, iaz 3 izan zian, bilera honen aurretik jaso genitzunak, eta izan zian argiterixei loturikoa eta kale garbiketiei loturikoa, eta aurten bakarra jaso dugu, eta bilera amaieran irakurriko dugu, eta erantzungo dugu. Orduan, honek esan da, zeuei ez dakit gehitzeko dakasun zeo zer. Ez, ondo mandiozu sarreria, eta... Orduan, zeuei pasatuko dugu itza. Bai, eskatuko nintzuena, izketan inbiardonak mikrofono egin etxea, ze mikrofono gabe etxe melmedezu, etxean dagoenak ez dugu entzungo galderia. Orduan, Komentatu dizueten aplikazioan hau da. Pentsatu etxean dano jasoko zen duela. Bertan doa salduta zein pauso eman behar dian, oso erraza da, eta duda baldin badakazue etorri udaletxea, eta laguntzeko preste ongo gea, salpenak emateko eta jartzeko. Eta ona gerturatu dianak, gero bukeran ebali madugu, esplikazio txiki bat ematen dugu, eta adibidea jartzen ditu. Hori da. Orduan, ez dakit, zeo zer... Zeuen... A ber... Entzutzen da? Bai. Ni galdera bat. Bai. Zubixa konpondu noiz? Zubixa esaten dezunean da, zubixa plaza. Inundazioak noizko?
Porque ez alkate honekin, eta ez Lizardikin, eta ez bestiakin, ez dia konpondu. Bueno, Juntzan urtean, maietzian, 3 bider inundausan, eta urten San Juan bezperan. Tabernoizko hori? mhm. Ezin geho beti peskitzan kotxia teatzeko garajetikan, egunaz baldin bada zeo zer. Baina gabaz botatzen doanean, euri horredanak ezin gibeli altanto kotxiak eta teatzen. Ados, azalpena zeuke mango. Bale, neko emango eta sorprena A duzu. ber, Zubixan dauan arazua, ez da Zubixako bakarrik, da generala, herrixak dakan arazua sanamenduan euriurak eta sanamentuan astatuta dauala. Orduan, udalak enkargatu deu enpresa bati proiektua preparatzeko zer egin hor konpontzeko, hau da, urroredanak hortikan ateratzeko. Enpresia martxan do, ur kontsortzioarekin harremanetan do, eta horren arabera emango ditu zer egin beharrak. Zer egin beharrak, segurazki, asko esango dia, ez esango punto baten egin eta ja soluzionatzeko bidia. Orduan, gu ja, aurtengo aurrekontuetan, jarri deu... Urrengo urterako, 2023ko aurrekonturako, jarri deu linea bat, euriurak eta sanamenduari bide emateko, ja iriki deu linea bat, gero, proiektua dako nire eskuetan, eta zer eginak markatzen digunean proiektu horrek, jartzeko gerakinetan dauan dirua, aurrekontuetan, eta lanketak etxen hasteko. Baina lanketak etxen hasteko jakin behar da, ze lan egin behar dian, zeintzu dian egin behar dian lanak. Hau da, adibide jartzeko, hor goi aldetikan 2 bi regata, horredanak Zubixan amaitzen dugu. Zer egin behar da Zubixan ez bukatzeko? Ze Zubixak arazuak entzen baldin badezu, beste nun batxea trasladatzen dizu. Orduan, gazen arazua fondotik kentzea, eta horrek emango dugu soluzioa. Igual esaten da, ez dakiz ere egin behar da, eta jode, Zubixak kalian izizteu egin, eta ez da inundatzen, hartu behar dan soluzioa, hartu behar dan puntuan hartu dalako. baina nik entzun da dakator lehen tubo ondixo zozela, eta gero txikisa sartu diala. Orduan ni pentsatzen dut, Zubixa den altzatu, eta lehenko tubua sartu behar diala. Vale. Porque goz, etxea 4 urte zeuekin, beste 4 urte bestiakin, beste 4 urte bestiakin, eta bestiakin, eta aquí no hay nada. Mikrofonua geldik, albalimada. Horre intzan obria, esango nuke gutxoera, ondala frontoi intzanean, hori zen niko esatea, ondala 21 urte intzan... 82, bueno, bai. Ojo, ondala 21 urte ingozan eintzan obria, frontoi kalia eta plazia. Ondoren, hori hartuta, bide hori hartuta, esan da ez, tubo txikisak sartu zian, etxen doanak, aukera guztiaka auretxeko, geizkietxeko, eta esan zan, zein zan, lehen zauan tuberixa, lehen Lourdes da bizidian, etxe azpitxikan, zijoan linea, intzeuena zan, berriz eren palmatu, hau da, lehen itxi zeuen bidia, irikin zeuen berrize, Josebe alkatezala, Zapateron diru laguntzakin, eta arazoak hor segitzen dugu. Hau da, lenguak martxan jarri dira, eta arazoak hor segitzen dugu. Josebe ontzanean Zubixa altzau intzan? Bai, Zapateron diru laguntzakin, nintzen, sasoia hartan, kanpufuleko berdia eta Zubixa. Eta intzana zan, etxe azpitxikan dijuan linea hori, berriz ere martxan ipini. Orduan, 2 linea jarri zen martxan, lehen gozarra eta berrixa, zatezuna, berrixak espalima da bil, zarrak lagunduko dio, honek ezin doana jasotzen honek lagunduko dio, eta arazoa berdina. Arazoa zen jan, gero eta ur geixo sartzen deula herrira, gero eta ur garbi geixo sartzen dela, eta momentuan, kontuatzen mazate ez da, euri askotzen dela, euri askotzen bali madeu denboratan, ez da problemai. Problemia da, osez denborak gitxixen, euri askotzen bali madeu. Ordo problemia. Eta da hori, ur asko jasotzen doalako momentuan, eta da, gero eta eraikin geixo doz, eta eraikin guztiak urak, nahi edo ez nahi, azkenean, horraixe dozelako bideratuta. Euri ur euneko laro geixa, horrea do bideratuta. Orduan, zein behar da ur horre danak entzeko. Hau da, igual Zubixan izaztein bihar
eta Isabel Obianon inbierda. Hortako txedo azterketa egiten eta proiektua preparatzen, hori zen soluzionatzeko. Igual... Ingenieritza... eske izena nahi esan... Enpresa bat neuristak goguan. Baina hori zer da, ur kontzortzioa. Bai, horrenna. Hori da, udaletxien ez da. Udaletxena bada, udaletxena dialako, eta sanamendua ur kontzortzioarena dalako. Orduan, elkarrekin harremanetan, enpresa bat do, ingenieritza bat do horretan lanian, ur kontzortzioaren laguntzarekin, eta ea laster dakaun zehoz eskuarten, eta algean hasi lanien. Neri alkatiak esan zian, udaletxeko, osea, ez dala. Ur konsortzioena dala. Ur konsortzioena da sanamendua. Bai. Baina euri urak udalaena dia. Orduan, ordo harreman batena eta bestien artean harreman badu. Horregatik urte honetan ziar, ur konsortzioak eta udalak pare bat bilera inditzugu, eta gero, hortikan egin dugu ingenieritza talde honekin elkartu geha, eta proiektua ja martxando. Horretxekan jarri dugu urrengo urterako lerro bat, hau bideratzeko. Udaletxean maigainean dauan gai badalako eta benetan keskatzen gaitxulako. Ez que hau gauzia dijoa luzatzen, baina, bueno, martxan dabala. Bai, lehen esan dona, garoak ez, igual gauza batzuk egun batetik beste etxekoa dira, beste batzuk geixo kostatzen dira, eta beste batzuk benetako lanketa luze bat dama. Sakon eskatzen dugu, hori da. Bale. Ni nire galderak egin dut. Bale. Batek sozialbiko du, geixo galetzeko. Bueno, a ver. Esan alez. A ver, nire galderiatora apur bat, zaborren inguruen. Zaborren inguruen, bueno, hor Lizurkako zabortegi hori da noi, bueno, ordana zentralizau izu eze zabordanak, soterra kendu indie, eta epinedi kontodere batzuk, alkarren gainin bat abestigaz, atzeko partetik bota bidana zabordana, da zaborra die, nau justu beltzen azen zaborrak. Da bat daro gideuket. Orduan, zaborrotara botateko beste doze pertsonak, edo eadeko pertsona batek, ez da izan ebiltzen dan, mi ondo ezin dago ebili. Aterkin bat azkuten masa aparte, tapak itxi zabaltzen di. Bota poltzi engantxa hutsen da gantxuen, aportu txegatzu. Eta aparte, zaborte potuntartien, pasuan polta botata daz. Intuitzo dala, jentik izin dugulako bota barure. Karo, erreixen beste leko batutan, barreixek epini dio entxe soterra hauek. Horrek kendu indi soterra duanak eta beste leko batutan goi erreixen. Segeitxe leko baten barreixek epini da beste kendu indi. Bizkaian. Ez, Bizkaia, motrikun, goiko plazan rotondak barriztu izu ez soterra dudanak. Lertu de beste herri baten. Ez, motrikun. Eta beste barrixotan eken duen soterra hauek. Entzuna baren zudiak mantenimendu karuzala. Bale, mehaleko atuan epinitxe daz, barrixek epinidez den ken duen di. Eta epinide zentralizaute, hemen partzarreko tanak gaintxe begin alkarra gainin danak. Eta botateko oso inkomodu oso. Gan ez da, accesibiliadeik, han ez da kabitzen beste kontenedore. Eta bizkata ezin indabienak, zelan bota bideu zabortegi horretara. Galdera hoxe da, pur bat ez? Vale, bueno, neure esku dago, haure. Bueno, hemen, ez da pare bat haure indizuz, batetikan dana bertan jarri diela, hori da, kale mutrikuk egitxe esan, kale oso estua dakaz, eta mankomunidadietekin gabiltzen, arazuakin, lehen barruan zozen punto gitxixak, jaso alizateko, gaurren nien kamioiak edo eta undixago gadia, eta ezian kabitzen ja kalietan. Horregatikan, erabakizan, kalekuak enduen bihartziela. Zakaun bere egunean amentzen, erdiko kalian fruteria hurrian, eta gero denborazkuan ludoteka plaza merkatu aurrian. Kontratzen mazinaten, han ere, bi eunetik behin, gainezka zuzen, horretxitxo, kamioi ondixago ezintzikelako sartu, kontenore txikisek nihartzelako, eta ezagualako lekuik horretan. Orduan, hartu zian, eta mugitzu zian danak, horrea, tokik, esango deu, danentzat urrienien. Kontenedorien tamainua, asko dozela, egon zan mankomunidadia azterketa etxen, ze behar egon golitzaken, benetan, horredanak hor jasotakuan, ezaixan kontenedore gitxiei hon. Hau da, volumena kalkulatu zeuen, zenbat jasotzen zeuen, egun bakoitzen zenbat jasotzen zeuen, zenbatian behin pasatzen zian,
eta horren arabera jarri zian bihartzian kontenedorak. Hori, kontenedore kantidadien inguruan. Tamainoak, kontenedore esango nuke danak dia modu horretakoak. Mankomunidade guztian. Karga lateral derechako kontenedoreak horretxo dia mankomunidade guztian jartzen ari dana. Kenduta, kamioi ez talako sartzen karga trasera dakaenak adibidez nere usuan eta besteren bat do, horre dakaenak kontenedorek bestelakoak, lehen zozen tapatxikidun horietakoak, eta horiet beste mutrikun beste pareba puntotan. Samiko jarutze joten ere, bai? Hori da, pareba puntotan, kamioi ondixe estaban sartzen tokixan. Horiak guk hausuan dakaun, eta adibidez guk eskuakin ibili behar dugu, gaur egun hankakin edo kontenedorik ikutzik gabe hori da. Hori, en cambio, hau edakeenak, hori da, baina horiek ezin dian hankadunak ipini. En cambio, hau edakeenak, inguru horrentan dozenak, badakae hankadunak arek, grisak eta marroiak dakae aredunak, eta bestia dakae, iriki irasabala, ez dakasuna konteorek iriki beharrik guk, nahi edo ez nahi, eskuakin erabiltzeko lehengo sarrada eskagu handik. Gure usuan adibidez, kamioirik ez talako sartzen. Kamio hondiz ez talako sartzen. Eta kontenedoreak soterratuak endu, soterratuak izugarrizko arazoak emate zituen, mutrikun zozen bizpairu puntotan, Samikoian, Jose Maria Alzibarren, hortxen, eta Goiko plazan. Eta zokezan zumezela, danak enduzian, Goiko rotondakua kenduta, eta hori da mankomunidadien erabakixak, kentzea jutia kontenedore soterratu guztiak. Ematen duelako arazo geixo, jasotzeko orduan, zikinakin arazo geixo ematen dugu, eta berixak, niak horatzen nahi, horren aurretik anzozenak, igual izango zen mantenimientuak ezeuelako geuki, edo, baina gure legislatura ziren, 200 behin, kontenedorez oso zen ataskatuta, oso eguan ontzixena, espalimaneak horatzen ala justo biratzen mezuela eskerreta zaban ontzixena eta kartoian, eta ontzixena, bai, eta ontzixena hori beti oten zen, gaur egun, gainezka kantidadien txio ez da eoten. Eoten da geixo, zikina gehalako geuk, herritxar bezala oso zikina gehalako, eta hemen inok ez doan botatzen arren, gitxien espero deunak, lagatzen doalako kanpuan sakarrak. Horren aurrean, horren aurrean, mankomunidadiak, eta esamen bakarrik, mankomunidadeko herri guztietan, hasi da, eta mutrikun egin ditxuarek, boltzak zabaldu. Boltzak zabaldu, eta zehose topatzen da momentuan, kanpuan boltzia lagadoane, izuna jungosako. Identifikatzeko zein da. Identifikatzeko, balin bado, identifikatzeko aukeraik. Eta, ari geha pentsatzen, kamara bat ipintzia. Toki ezberdinetan, kamarak ipintzia, bazkenian, zikina gehalako, eta ikusten dezulako jendiak lagatzen doala kanpuan. Eta esango nuzke, esango bolitzake, ikustizula beteta lagatzen duela, esatezu, bueno, baina ez, lagatzen dugu, kanpuan lagatzeako modu eitzen sakulako. Eta gitxien espero deuna, Ni nauk, eta ez tomenetan gizon txikizena zenik, baina hankizakatu, atzerkin eurixea bat, esku botatzen hasi honeta, bai da atzeko partien metro erdire, ez da holaten potzialtzak betxen bai joten dau, beste leko hautzen atzin espaixu duguzu. Ez da espaixoik, kontenio tartin ez da pasatzen, ez da pasatzen, eta tapa zabaltzen di justun, botatu inderraz da gantxuen engantzatzen da plastiku, eta garraka purtzakatzu dana. Dero pasua zabor dana zikin hori, eskua sakatu bizu. Kalea soiez, eskua zabor zikin hori sakatzen ebiltzi, orduan, nire ez date harritzen, batek lurrian lagatzie. Por komodidad o por lo que quieras. Baina praktikuk, zero di. Eta hori, kostatxegate, edo ze pertsonak, bentaz agatzut, edo ze emakume, edo ze gizon, edadeko bate jute ma zaborra botatzera, hor, zaborra ondo botatzen dagoeniek. Ogen hori kostatzegate? Zango ustezu. Orduan, zikinek edo ez, igual esengoa zikinek, bai, por norma danoga zikinek, hori biolan esengo da. Baina, ez da integatetan alagatik batzuk lako dago, ez duzuk igual esinabelako botago, bai, Bai. Eta, claro, multipintxi erretza da, baina, investigan biko da, niri multorte majate zetxi torre jaten ala baot, Han Pablo botalako multitorti hori esati erretza da. Baina ikusi,
pini, eta jun aurixaz, eta poltzakin. Edo beste txaketakin da gauzakin eskutan, da beste eskuaz bota, basuri. Eskobiaz, eskobidokuz bakarrik. Orduan ez dakit. Nik horre noi duda dukaz, que solo seamos guarros o no. Da lo que hay. Bueno, Aurea zauan gero, Itziarren hau. Bale, bai, baina gero digo, lehenu oti zabien eta han zabien eskualtzen daixen. ez gauza importantiera gatelako zateko, baina nire hauka mikroa. Para esan da, gero berriz behoni pasatu jotela, hasi delako itzik. A ber, sakarrenakin nahi nekoenik segitxu. Bueno, mueblien egixe esan, nik uste bi aldetati dauala. Geu ere, herritxarrak ere, ez gea bate, ezin dugu esan danok, baina bai. Osea, boltzak botatzen eta hori, baina sakarrearek ez dia batere erosuak ere, Honek zan non bezala. Ez bai. Geuko ere botatzen dugu eta jakin bat. Baina gero ordo beste gauza bat, nik uste hori, pandemiakin da ez dakize, da bakizer hasi ginala, eta da reziklajia, baina ez dauala martxan. Esan nahi dut ez dauala martxan, pentsatzen detelako reziklajia dala gauza bat, ez dala hasieran engendu naura bakarrik, eta gero jende danak dakigula zer nun bota, eta panfletuak etxian gordeta dakau, baina panfleto horre betiz junetzen dia, baizik eta iruditzezat, enbiar dala, honen bestero, ez dena izan ama bostero, baina bai jendiai bultzatu, eta noiz hasi behar gea berriz reziklatzen. Aldiro kontzientziazio kanpainak edo esaten duzu edo... Bai, hori da. Kontzientziazko kanpainak einen behar dia, baina gero baitxare, kontenedore leheno bezala, hauren behar dia. Noiz hasi behar gea, organikoa botatzen deunak, tarjeti eukitzen, eta horren ondorioa jasotzen, Donostian da jasotzen duen bezala. Nera izbak ez deu pagatzen impuesto ez dakizer, hori erabiltzen dualako. Obarixiak esaten dana, ez? Bai. Hori, inmente zauan, pandemia horrek aurentzigun, baina, pentsatzen dut, heldu behartzakola hori, ze irten bidea horti jun behar da. Pasota, bai. Bueno. Bueno, horren inguruan komentatzeko mankomunidadeekin ari gehala, berriz ere txartelen gaixa berriz ere bueltatzeko, zuk esan dizun bezala, pandemiakin aurrentzan, kenduzian, geixo ez dipini, ari da berriz ere nahiko lan ematen zegoen txartelan arek, ari dia berriz ere beste sistema informatiko batekin berritzeko sistemia, eta bitxartean, beurak interesatzen zakoen beste datu batzuk ere jasoko litzuken, pixuak, noraino beteta dagoen kontenedorak, eta orduan badabiltz horretan, gure ustez ere nahiko lentu dabiltz, baina ari gea horretan, eta obarixak nik usten dut hemen mutrigun obarixak etxen zegoena, eta jaso segitzen dugu etxian auzo konposta etxen dugu. Auzo konposta etxen duenak horrek jarraitzen dugu. Adibidez, irigi bela auzuan etxen da, eta horre bai jasotzen dugu obarixak, etxen duenak jasotzen dugu auzo konposta etxen duenak, edo bakutzak bere kabuz txabolia dakalako etxen duelako auzo konposta, horrek jarraitzen dugu obarixeukitzen. Bai. Bai. Jarraipena etxen da, eta aurtengo aurtengo abuztuan, inazan zerrendia, zeintzuk etxen zegoen etxen, eta deike bile ginen telefonoz bakutzak, jarritzen zoan, etxen da jarraipena. Ez que niri iztia zo ditxu. Balak etxelako zeu etxezula. Aurrengo deu. Vale. Janon. Aurea. Bai. Nik jarraitzen dut gure sakarpoto gigante horrekin. Gauzia da, niri ondo iruritzen za, txartela, totalmente ados noiarekin, baina ezin dia baitxere igual pareba buelta eman
kontenedor horrek ez doz pentsauta pertsonantzako, doz pentsauta kamioientzako. Eta, evidentemente, nahi baldin badeu jendiak, birziklatzia, nahi baldin badeu jendiak ondo botatzia gauzak, porque egoten da, badakizue, nik uste dano dakigula, zela egoten dian. Eta da, mutrikuko sarreri abaitxe ere. Goiko plazia oso importantia da, baina behikaldetik datorrena, osea, ikusten dugu hori, eta eske, sustauta galdetxuko zan, baina eske nik uste, goz hemen bost, Maribel kontauta ere bai, osea, ez geha kale berdinekuak, baina auzo berdinekuak. Osea, aurtengo udan, zan lotzagarrixea, zela zauan, zeu zaintzauan, pero zauan, temperaturi ere olako txia, eta ez noi esaten mankomunidadiak ez deuela garbitzen, porque garbitzen deue, zaatia somatzen dugu gabeko ordutan, eta kamioi horredanak etortzen ere bai, ez, nahi esan, eta hori ni pentsatzet badakigula nun bizigean, eta onartuen behar deula, baina nik usteet baitxare eskatu behartzakola mankomunidadia herrixai ere bai, pixka garbixo izatia danok. Etortzen dira kristalesko bi poto horren bila, goizeko zazpitxerditan etortzeia, eta jausten diana kanpoa, inok ez deu jasotzen, baina eske barranderuak ere ez, kostau etxentzakue jasotzia, eta horre inguruan egoten dira kristales beteta, koizkiado, kotxia baldin badator, baldin bazi juaz, ume kotxia batekin, karrito baten zure ama, o aitxa, o danadalako eramaten txoselako, o despistau eta kati hau etxentzea, kristal horredanetan, aberixea segurua, oain ikan inok ez duen, baina, diak gertau aldian gauzak. Koizka hori, ez da izea itxio da manipinitxa. Koizkiado, altillo baten doz. Altillo hori da, inkomodua ez urrengua. Tarteik esto, esan dagoen bezala, kontenedoro batetikan esto tarteik. Atzetikan da super inkomodua sakarra botatzeko. Beste batzu botatzen daue, osea, lagatzeue, porque si. Ez tialako aliatzen, Horren eri gogu eman izan di goitxikan behin baino baixotan diarretxeko. Baina, bueno. Claro, bai. Ez que ni nere alaba, 11 urteko alaba ezin de bixaldu sakarra botatzea. Porque ez da aliatzen. Ez da indarrik pedal horrek altzatzeko, bat, eta bi, ez da aliatzen, vamos. Nik usteet hori pixkat hori da. Entzun, mikruakin nengo de bezketan bestele esten zutzen etxietati behintzat. Nik hori zen, pixkat pareba buelta geixo mankomunidadekoakin ere, eta hiru beste gauza bat ez da sakarreakin, Gure, nahi nuan galdetu, jak hemen txosten galdetu inget. Gure soportaleko argixak horre zeinen aura dia? Udalena dia? Ba horreren oizia mene, ez da hitz, igual geu pasatu biharko ginuke, garbitxe... Esango nuke, atrebitxuko nintzak esaten, garbitxu dituela, ez hilabet, hori da, bai? Horko argixak ondia funditxuta ez dakizen baden boran. Baina eske, espalimadeu abizua jasotzen, ez gara enteratzen argixa dozela. Paseuzan arbizua eta konpondu ditue. Askotan gertatzen dena da hori da, eta linea berde horretako da, ikusten dena aplikazioa, ikusten dena momentuan jaso eta alik eta azkarren konpontzeko. Orduan animau eta ipini da, muiko horrian aplikazioa eta... Ulertzen dut, oantxipin itxue argixak, seguru noi, gero esplikatuko deu zela... Argixak ipini eta pixkat txukundu ere. Garbitxu izateztu. Pentsatzen dut argixak aldatzea juntzena bombilla solteu zoanien garbitxuko zala lanparia, baina komentoko urrenguan. Ni basurakin jarritzeko. Bai. Bueno, bakarrik da, hor, komentatzen basurak badao bat, dala, komposta edo errefusia dana dauz bi edo, eta kompostana bakarra do. Eta bakar hori da borobila, ez da karratua ate txiki batekin goian dakana. Orduan, ja, pixkate aurrea matearen edo idea bezala ematearen, aberrezingo zan jarri hoietako karratu bat goitxi botatzen dana. Ala, kamioiagati da hori ere. Eske, benetan, ni egisa esan, behak esan duana, behin irrizta zaten hankia, josian eskuan, eta esaten nuanik, karo, pertsona naguzioa baldin bada, aderra berixan, nik ez nuan zentzitsua inbeste, baino, eske, arek,
Hori da. Eta ustea niretzat, nik bestelako txikisa dazkat, eta niretzat eta guretzat, askoz antihigieniko dira. Zertzuk. Beste txikisak. Eskuakin heldu behar dio kontenedorai. Eta batzuetan egoten dira, eta bere esan duenak. Azkenean, arazua, bixetatik nik uste bixadakela. Guriak ere eskuakin irekitzaia. Guria bai goikuak, baina tapa behin txikisa, jandozenak hauenak ez. Baina guriarak etapa txikisa, goixan doz, Hori da, eta alare eskuakin heldu behar oso, hori da. esan ni lanea juten nahinean ordenadorakin zutela sakarrikateatzen, ezin data. Hori da. Arazua dake, bai kontenedore txikisak, eta bai kontenedore handixak, osea, arazua bisa dake. Kontenedorea txikisan, eta kasu aukeria, bertan gainean lagatzezula basuria, beste eskuakin irikitzezu eta hori botatzezu. Eta askoz ere, ez tezu hainbeste altzau bihar eskua, nagusi bat entzate hori. Izalaik kontenedoriek ere bai txikixauak izatia. Kapazidade txikixaua dakela igual, hori ere izaleke. Eta gero beste gauza zan, hor plastikuen asuntua, beste kontenedora daude bi eskerreta plastikozkuak. Plastikozkuena dauz, bate daka zulo txikiak, eta bestiaka zulo haundixak. Orduan, juten diana zulo txikisa botatzea, ekartzen badue poltza handi bat, ez da sartzen, hori zeitue, behian laga, hori da, pertsonalki ere, ez dakatela kapazitatea, daskatzu bi kontenedore, bestian sartu. Ni askotan itxet, gaina sakatzezu eta bera juten da, eta sartzen dezu, eta karo, gero lekua do, kanpotikan ikusten da, ezingo basamezela sartu. Eta hori bat. Eta karo, ja, nola, ez da, bai, txikisa da pasua, baina ondo basan, ez pasute lagako hainbeste basura alde guztixetan, tartian jendia lagatzen duana, pasua ongo zan. Baina bestela, karo, iztua gelditzen da pasua. Entre basura bat dago alde batean. Bestian, geho lagatzen debe, kaja bestaldian eoteia. Kajak eta lagatzitxue kanpuan, beste batzuk. Papera dauzen lekuan, orduan hortik ezintzea sartu. Behintoko zaten, irulekutatik indentau sartzia, atzeko partea basuri botatzeko, eta ezinean, azkeneko puntatik sartu, eta karo, gero gaina, atzenetikan ezintzea pasau buelta guztixan, ze kontenedore bat dago oso barruan sartuta. Orduan, alde hontatik, bota behar duzu plastikoan eta, erten bihartzea, bestaldeaino jun bihartzea, botatzeko errefusia. Azibili bihartzea, eiten, eta gero, gero kontenedore bat ekartzen due noizian behin, marroia, ez dakit dendan batekuak gero, eta justo jartzen du aldamenian, ere bai, eta orduan pixkat iztu hau gelditzen da pasua. Arrendik. Osea, bastante da pixkat, bai, laberinto bezala gelditzen da, eta bai. Nik uste eta orokorrian, jendiak, pixka bat utzita dakala asuntua, eta garbiketana... Ikaragarrixan dela zelako zabor sortzailea gean. Zenbat ondakin sortzen ditugun eta metatzen ditugun egunero. Eta egixara ondakin horredanak gestionatzia bihar da moduan ez dela erraza. Nik uste ondakin gitxio sortzia nahi ere buelta bat eman biako ginukela danok, neure handik hasitza, baina egixara ere nik uste dela horko langilea edo mankomunidadiai behi da dozela, bai posizioak zeanak, kontenedorienak, eta baitxere jaso, eta nik torreza burura zuk esan desunean metro eta 80ko gizona zehala, torrezat burura kontenedoriak era gizon estandarran neurrira indaro zela. Bueno, baina desde luego emakumietan ez da estandarra, eta zakarrak mordo bat emakumek ere atez ditugu, eta esan nahieten ara, ez dala neurri, ez dala gizartieko neurri estandarran neurrira indazto zela, hori ala da, eta horri egixar ez dala erraza, ez zaborra sortzen deu, bueno, da gauza bat ikaragarrixa. Zanet, ikaragarrixara zenbako estantzakun erritxarra hori gestionatzea, udala izenbako estatezakon, eta ala ere danon artean ere ezinian gabizela. Danon artean ezinian. Atzo onartu ginen aurrekontuan 2023ko, eta buruz nabildatua, baina zabor bilketa eta kale garbiketa €1.000.000 kostatzen zako. Kale garbiketa, €1.000.000 jasotzia, hori kudeatzia,
eta kale garbiketa. Milioi bat. Eta euro. gero Gero herritxar herritxak bakoitzai, ordaintzen etxe bakoitzai tokatzen sakona Hori da. zain, Zane, gero bakoitzak beria ordaindu behar du ere, mordo bat. Eta hala ere, Da hor, gero hor behian, eskina bat, jarrita dago nun bota ostegunetako altzariak eta, eske ondo ongo zan, eskerrian, o eskubixan, o erdixan, baino jendiak espadio jatzen nahi duan lekuan lagatzeu. Orduan, da hoz, bat alde batetikan altzarixak, o trastezarrak, o alde baten, bestian, eta, aber, ez don, badaoz leku batzutan mintzat, kartel bat edo ten Da, horre bado, kartela bado. Han jarritxa. Bai, kartela bado, ez da etxena kartela esatamente esaten den nun bota behar da, baizik eta Eskerra, geixok, eskubixan. nik uste kartela geixo dela, esateko noiz bota behar dan, eta ze Claro, baina hori ikusten bazu- telefono eta ditxu behar deuen jasotzea etortzeko. Bai, baina normalia hori da, baina, bueno. Ba, eske normalian hori da, ez, esaten dizue botatzeko muebliako balin bagazuz, behatziak aldian botatzeko esaten dizue, eta 12 aldeako han egoten da, normalian jasotzeko etortzen dira, normalian... Bai. Aurea, mikro igual, Einar. Bueno, nik a ber, gusto tamen keja komune dala apurtxo bat. Oso garbi dauket, dana duela enfokaute mankomunidadien kamioiek, volumenai eta alkoste de la mancomunidad. Herritxarra hor sentidun, laugarren planun, 10garren planun dauela. Hori ez dauket dute txikixen nipe. Udalak ez da izan bat hartuko margena dauken ez dauken, porque mancomunidad izango da. Baina, klaro dauket, herritxarra bentzet, totalmente hor sentidun dauela al margen, 100%. Hor ez da kontinuoki, ez delako neurrik, ez da, accesibilidade sistem batik ez da. Gero, mueblik eta zasuezenak, hain da satura dute mueblik bertan gainetik egun baten, mueblik latutxuen egun ordu behizik laba zure botan. Ez que ez da, ez da leko atupo bide mueblik lateko. Baina hori, nire ustez, bastante arazo bihurtzen daula pentsot, eurak esan da modun, herrizarreri de. Ados, nik aipamen bat bai nahi noanein, bosketa intzan, zaborbilketan inguruan muturkuniste 2015 urtean izan zan, eta hau herrixak aukeratutako... 14an, herrixak aukeratutako sistema izan zan, 5 kontenedore jartziana, beste aukeria atesatekua zan. Hori alde bat eutitxa, aipatu nahi noan, hori ala dalako, eta nadalak guk mankomunidadiekin jarraitzuko dugu bilerak etxen, eta eskatzen oain arte moduan, baina manko beha da. Mankomunidadian zebaten, zerbitzua ez dago bidatzen ona begira bakarrik, mutrikuri begira bakarrik, baizik eta bidatzen mankomunidade general ulertzen dut, esaten dan kontenedoren eskasa diala eta arazuak ematen dituela, ulertzen dut mankomunidade guztien izango dela, eta hau ere, tratatuko dugu, beste herri danakin batea tratatuko dugu. Hori da, Debabarrenako herri danekin. Hori da. Hori da. Herriak, hori hankaetz ipintzekoa etzauan lehen. Eta hori jendiak eskatzen jundalako bai hemen eta bai beste inguruko mankomunidadeko beste herri guztietan eskatzen ibiltzalako ipin izan hankadu. Udalak eskatu du mankomunidadiei. Hori ere, pongo dia modifikatzen edo aldaketa batzuk edo ikusiko ditue jasotzen dituzten eskaeran arabera, pentsatzen dut. Horatikan ondo dago gure eskaeria. Bai. Nikoan jake garoak botadoan lehengo aura 2014an izan zan bosketa, mundu danok erabaki ginen hau, baina nik nere haitxio ipiniko noan bakoitzak bere etxeparian eukitzia, zabor boltzia eta gabeko behatziretan etortzia dakala kamioia eta bota bakoitzak kamioira, aura, aber jendia izepa iruritzen sakon. Kaka hori euki gabe. Neu ere bizi izan nahi, justo isleta baten gainean, da badakitz ondo zer dan, badakitz. Inon guztoko ez dela aurrian isletia edo kontenedorak eukitzea. Horraitxo, nik uste gauza asko mankomunidadien esku dauala, eta nik uste udaletxiak ere presionatu behar duala pixka jakinda, jendien arazua zein dan, ez? Beste alderditxikan baitxere, esatia gehala zikin kuadrilla bat. Osea, hasi de claro. Eta nik uste jendia jarraitzen dola berziklatzen, Nik ikuste detena. Gutxio. Bajatu da, hortan intziarrek arrazoi daka, datua bajatu indiala, eta hori ezin daik esan ezetzala data. Dana dala aurea jarraitzuko dugu, presionatzen, eskatzen eta lanian. Ulertzen dut, gure arazua dan bezala kontenedoren tamainua,
beste herri guztietakoa esango da, ez da mengo bakarrik kontenedorak iguala dia eta danien. Hori da. Oain dela 15 egun, moilean eguardixan, eta ikusi noan, eguardiko ordu bat eterdietan, ez da, oain zadezu kamion txikixa eta ondixera guela. Kamiona zakarrak erugaten. Hor, komuneko parien itxura doz. Txirlatxo baino, eta gurian, goizeko ordu bitxardiak, iruterdia, bostak, egun guztian do. Arranka. Normalian, Udan einduan udiakin ere ezin bentani irikitxaloen. normalian, galetuko eta moian zaitxo dauan, baina normalian jasotzia beti, gabaz da. Bai kontenedore txikixak eta bai kontenedore ondixak. Kenduta kartoienak jasotzen dituelako kamioi txiki batek eta jasotzen dituelako dendatakoak. Orduan, dendatako zerbitzuetan jasotzen deu goizeko 10 aldian pasatzen dira eta jasotzen deu beste karga tasera bezala ezagutzen dian Txirlatxoango zen eta kamion, eta joder, hemen goizeko guardiko 12etan ordu batak eta guri, ordu bitxardiak, iruz, lauterdia, bostak, ez hilorikan, ez neonen. Kristalena ez da mankomunidadia, eta kristalena ekobidriok ere ematen dut, eta ekobidriok bere ordutegia eta bere frekuentzia eta dana bere kabuz dama. Orduan, hori esan leike eguna zibiltzia, hori bakinik, ordu ez arraruetan hiltzen dana, goizoko 7 aurea zeuk izan dizu, baina urrengoan ikusiko dezu arratzaldeko 6etan, eta segun noiz etortzen dian. Bai, hori da. Beste gauza bat, nik bilatzen dut, malamanea, norpeak erosi ardeu botella bat, haure esto apurtuta eta izerrere, eta reziklatzia. Ezin dugu dendakuak eta jaso? Porque gauza berri bada. Osea, bai, berri xado botellia, zuka, oz ardaua, ametxudezu, ardaua, eta botella hura, berri, boten bihar da. Osea, joten ze ardeu botella bat erostea, eta igual kaskuak, balixoreu. Ardua baino geixo, eta hura boten bihar dezo. Nik pixkat sartzen nijoen ere, eta hori esaten dugu, olako gozakin akoratzen nahi, gazdunura, boterokoa juten ginena, eta hartzen ginen gazdunura, eta lagatzen zinun kaskua. Bai. Eta bestela kaskua pagatzen zinun, ezta? Gaur egun, toko usatelako, eukitzea harremana olako jendiakin, eta izketan etxezu, eta tabernatan refreskuak, izango deu, batzuk dia berrerabilgarriak, eta bestatzuk ez dia berrerabilgarriak. Eta galetzuz ez berdintxasun dota, guretzat, beurake, guretzat merkio da gaur egun botella berrexak erostia, lehen dozen botellak erabiltzia baino. Hori zen deitza. Orduan, horredanak, hori beurak esaten eta burak esan dakoa da, guretzat da merkio, botellak berrexak erostia, eta berrexak erosi, sarrak, garbitxu, berezkoatu, eta hori merkatuan ipintzeko sanidadiak exigitzen dituen neurri dana betetzeko, erresurtetzen ditue berrexak erosi eta fuera. Orduan, lehen bezala, granelian, norpea ardauak botelliakin, ardaua bete eta listo. Hori da beste bidea. Bai, nik esaten doanean, zaborrak... Bai, plan barakitz, izketa no. Bai. Hartzen dezu, gozardau botelli eta berri. Piskat izasunek esan duenez, igual aldaun beharko inukela sistemia eria bizitzeko ere, eta bestenen ikusi noan, supermerkatu bat, ari dala aztertzen, arrautza prikitsua, binaka, saltzia, bandejan. Arrautza prikitsua, binaka, bandejan, saltzia. Plastikoak batuta, zuketxea jun, mikroondasen birotu, eta... bandejia, plastikua, eta bi... Hasi da, ja saltzen. Bai, usten eta azteko hasi joan, eta inbiardala pare bat tokitxan azterketa, eta ematen malin badau, eta gaina esan etxen zoan, bertako... ez detuzte. Bai. Ez que nik ez noan lehitu dena. Eta, bai, eta behak esaten zoan, amendikan ez da izan bat urteta, eta esan urtazkoan, etxietan, arrautza prikitxuk ez deule ingo. Janjan geula, baina inez. Bueno, nik espero hori ez gertatzia, baina ere, juizio pixkate etortzezakon, hasta bila.
Kusiko dobia online galderaik Bai. badakaun tartetxo bat emango iseu. Bai, Bueno, kusten duen bitxartean ez dakitxe Beste galdera sozio geixo badakazuen. badakazuen. Goizeko 3:00 etortziarren askotan, Lehen esan deu, pixkat, ordutegi xa do, bueno, beuren erarako bakarrikan. ez, nik uste, eoneon, nik uste, ureak esan doala, ez, basur horredanak herrixan eta kanpuan, vale. kaskuan, jasoko baliake egunaz, herrixan ezingo litzake ibili, baina azkenean estandarrea etxen dugu, karo, baina bestela esango litzake, azkenean geu pagatzen dugu, osea, bestela esango litzake, milioi bat espainuke pagatuko, hola junda, ordu ezberdinetan eta isla bakutzia era ezberdinean jaso eskeo, milioia berenean 2 milioi ordu jueko dinuke. Mikrua. Ez, etxetikan ez. Baina etxietatik online dozenak ez dago entzutzen. Baina mankomunidadi komentu zue, hasi dela basurak erregistratzen, identifiketako a los guarros. Bueno, baina hori iziling ezer esan. Iziling ezer esan duen modun, ez da? Orduk, bestik, basura, hauri ez. Baina haure gero, tupau eta... Orduan, es que insisto, les importa un pepino, herritarra. Eurakin altzako esan, eurai esatzakue, eta eurak aldeuen neurrixan, beurak gauzak zuzentzen dugu. Beurak ere aldeuen... Claro. Horren ekonomizien araberan, komunizako gana. Baina herritarra... Insisto, kamio ondixek, eta ondixeuek, kamiona barritxe danak, deketa ondixeuek. Hoize gaitxi da, viaje bibarik baten eruteko. Kontorenak ondixeuek, claro, viaje gaitxia itxeko. Herritarra... Hor, bai. Hor, es rentabilidad dura y pura, es un negocio y se acabó. Hor azkenian, mankomunidadentzat, zerbitzua karotu eskeo, azkenean geugea ordaintzen dixeuna mankomunidadia, geugea. Geure sabor ordaintzen duenean, mankomunidadi ordaintzen duena. Ados, horrez. Mankomunidadi esaten man maiozu, milioi bat kobratu beharnean, pasatzeko faktura bat 3 milioikoa, ara esango zut, nipasoko zut 3 milioikoa. Bien, noretan nengo dau? Obean egun egin jarretxuko da betxen. Ez, 3 milioikin, guk ordainu beharko dinuke 3 milioi. Ba, baina, ingo da gaur nieune? Gaur nion kontenera, gaur nion leku, gaur nion... Ez, aldan ingo duke. Aldan guzti behar? Claro, ahí está el tema. Claro, ez txukareko kamioi bat mutrikulako bakarrik. Claro, bila, kontrola zu piniko, gixe piniko zu behiko menizak ona. Orduan, gehiago borroko zu, baina seguirá haciendo lo que quiere. Bai. Bai, egixara mankomunidadia ez dela errazago. Udala ez da erraza gobernatzen da mankomunidadiak ja ies etxeu asko, baina egixa da, persona neurrira, kauske guri gertantzako gaina hori, lehen xoxo komentaurona, alde zaharran asunto honekin ere, geixo komplikatezako gain dio. Hori dana egixara, baina egixara ere, ez dagoela personen neurrira ere ez do. Eta egixara ere, zabor ikaragarri sortzen deula. Eta egixara ere, danok ez deula jokatzen, jokau biako litzaken besteko garbi o zuzen o dana, orduan. Horre danak batuta, dakau... Kriston kotela. Ez que niri iruditzezat danak dakala bere alde honak eta txarra. Ni akordatzen nahi, oin ez dakate argi, baina etxeko aura... Zabor bilketa. Aura oinarritzen zan, hori, ez zentratzia gauzak eta ez egotia zaborrak aura. Baina, hori lortzeko, hori ez gertatzia, enbiar gendun, egunak, astelenetan jasoko dugu organikoa. Eta organikoakin batean jasoko dugu painalak. Aste hartetan jasoko dugu ez dakizer. Eta horri ere daka beste gauza bat. Eta nik zele hongo nahi egun baten gauza bat eta bestian bestia eta ordutegi bat. Eta nik ezin maldimete ordutegi hortan zerren behar dut. Eske, gauza danaraka bere alde honak, bere alde txarrak, baina danak dake gauza batzuken behar doala mankomunidadiak eta administrazioak eta aura, eta beste gauza batzuken behar deuna danok, herri txarrok. Eta herri txarro gainea, nik izan, aura, neu ere, ikusi izan dut, organikoan
beste plastiko batekin sartzen, mutrikuarra, eta momentuan, erten entzian. Esan nion, organikoa zo sartzen, Eta ze, eske plastiko hori ez da organikoena. Eta gainean nire buruti pasauzaten. Gainea, duan dakazuz beste plastikoak? Osea, arajun, makina jun da hartu. Baina, eta ze, beurak ere nahi deuen etxen deue, eta hor ere gertatzen da hori. Bai, bueno, bestia ikulpia botatzia hori kristoni urten bide erosu gara danontzako, danok erabiltzen deuna bierdana baino gehixotan, baina horrek, bueno, norpea bakoitza bere ardurak hartzi ere gauza jarra izan. Leke batez ere konponbide geure esku ere badagoela ikuste eruaten gaitxu alako, ezta. Egixara, nik itzi, benetan pentsatzet, atesateko aukera bat emango bagendu, askok erabakiko ginukela atesatekoa jotia, baina esan egunerokotasuna errazten doalako ikaragarri. Ez gineak elako jonbiarko guardasolakin, ateatzea, ez ginen ibiliarko angoitxik eta hemen betik eta eraukiko ginuke, tita pasau, egixara, beste antolaketa bat eskatzen doala, baina egixara, hau boskauzala moru, olako geixengo absolutoik ez dut ikusinik sekula, eta hau zan boskauzana egixara, horrek ez da lan izan, behin boskauzu eta ja betiko janbizu hori pastela, hori buelta batzuk eman altzakoz, baina... Esango nuke txatia, bere egunean, kontenedora jarri zianian, araudi bat intzala, eta araudi hartan ere, kontenedoretan ere, ordute gisa zozela. Ez que, segun, ez neuki biniko antxe montuan, eskua zutan, igual errengo nintzake, baina, ez dut uste erreko nintzakenik. Eta, zan, orduan ere, horretxetxio, ordutegi bat, nun, ez da egon bihar, zaborra, euskitxan, egun guztian, eta bar, zer gertatzen da, gure komodidadez, aldatzen juten gara, esaten dugu, kontenedor hor dauanez, egun guztian, egon daixala hor. Badakigu gabaz datorrela jasotzea, baina niko iso zazpitan botatzen dut. Zer neri ondo datorkitxelako iso zazpitan botatzea. Baina orduan, kontenedoretan ere, ordute gisa zegoen. Piskat temi aldatzea, arren. Bai. Beste tematxo, A ber, gure portal azpixen, apaiun longin, almazena duken lekuen, nik ez da, bihurtu de motor aparkatzeko leko bat. Moruak, ez moruak eta kapotarrak, de todo un poco. Mira, hilo motor ne tranquilamente. Apaiuk eta dendia daken otxen. Dendia ez, gure portal albuen, almazena duken lekuen, antxaterpin. Bertan aterpian, bai. Anoten di, bueno, bigara onduan. Bi motor atxoten di bentzet, goxinaten da bentzet, antxaten da bentzet. Ara ikusten dut beste motor, beste biro trainoten di. Vale. Ez da egipa, adan leku motora latzeko. Lehen zaborra zaborreko motorren leku zeu, oin ez da, baina ez da egipa. Vale. Da, jak udala duken, haren azpixan egoeri, ez da pentsa motora latzeko leku danik. Vale. Aduz, jasota. Nahiko? Etxetikan ez da itxiz, eskun izi badagoaz? Usiko dugu, a ber. Ez net irakurri, honekin nire... Inarek irakurriko dugu. Bai. Vale. A ber, Maripili batek internet bitartez komentatzeigu edozein herritarrak aberraldoen eman jaten katuei. Horan arte zine irutze zaiola, herritar batzuk beste kale batzuta juteiala janaria ematea, ez da behen kalia ez dan leku batea juteiala jaten ematea, kaliak zikintzeituela eta aberrauen aurrian zer. Edozein herritarrek ezin dugu eman katuei jaten. Hausokatu elkarte bada eta beurak dake baimena janarixa emateko. Kolonia desberdina jarri diaz, herri osuan katuenak, eta ia datorren hastian, behingo batez, kartelak jartzen ditugun, da kartel horretan ikusiko da, baimena dakenak bakarrik eman ahal izango duela katu hauei jatekoa. Ikusiko zuen, puntu bat emaino gexotan, txabolak, pentsua botatzeko, Mozartan ekortzen aurrian adibidez, argi dauka ikusten duelako denok, eta handoz, 2, 3, 4 arduradun, bertan enkaratzen da, katuai, hango katuai, jaten eurak ematen dizue. Pentsua eta punto. Eta ura. Ez, baina eske gure kalian, beste punto baten biniko dugu. Bai, auzo bakoitzean... Beura dakaek gutxe da, kolonia kontrolatutan nundo zen katu koloniak, eta katu kolonia dozen zonatan, arduradun badak eipinitza zona bakoitzean, eta beurak enkarratzen dira, tokitza txukun mantentzen, eta garri mantentzen.
Ez, batez ere, kontrolatute goteko, ze jaten deuen, ze ez deuen jaten, eta bar. Galdera geixo? Online? Ez. Dakau bat, aztian zehar jaso deguna, aurkitzen deten. Bixarrera ipatuko deuz, eda justo irakurrengo dizuet. Samiko jatik azten dan, eskaera bat. Ermitxa aurretik hasitxa eta Goiko plazaraino dagoen lurra aldatzeko modukoa da. Ez da batere egokia harri koskorrez, betea desnibela dute harri batetik bestera, koska ez beteta eta berdina pegatzen zaio. Gurpildun aulkiak ere apurtzeko moduko kalea da. Gainera ez dio kaleari itxurarik ematen, zeren turistak ere, naiz eta gero eta gutxiago egon, ez doaz behera begira. Eta begiratzen dutenean ez erortzeko izaten da. Ez da kale praktikoa, zaharra izango da, historia izango du. Eta gure Aiton Amonek egindakoa, baina gaur egun, Aiton Amonentzat ez da batere erraza hemendik ibiltzea. Guk ulertzen du moduan da, Samekoiako ermitxatik hasi eta Goiko plazaino, hau da, Atxitxinkalia eta Kondekalia. Justo, eskaera hau jaso gendun egunian bertan, herriratu gendun, komunikatu gendun Atxitxinkalian, hasiko ginala arlauza jartzen. Harri laua erdiko kalian dagoan bezala. Atzo, hasi zan obria bertan, Goitxiberako terraza paretikan, eta gurutze ondo arte, jarriko da arlauza. Eta urrengo urtean, hau da, Gabonak eta ondoren, gurutze ondotikan, Goiko plazaraino tola, Samikoia eta Goiko plazia irisgarri eukiko deu, eta danontzako errazo erabiltzeko. Bai, hemen erdiko kalian dagoen bezala. Bai, horretxe txio eskazkenean. Autopista txiki ba bezala da azkenean. Azkenean ikusten dizu eta danok ibiltzen gara bertatik. Ondo... Bazterrien. Bazterrien ipinitzia. Erdiko kalian. Erdixan ipintziera aztertu zan, bere gunean hasizianian arlauzak bintzen, eta bizkate aldatzeko etxendia gauzak, baina kontuatu zan, erdixan aulkidun gurpilua balima dijua eta kotxea balimak aurrez aurre, bat edo bestia mogitxu behar da. En cambio, bakutza beraldertik amalima dijua libratu etxen da. Hori da bizkate erabilidan kriterizua. Erdiko kalian bera ogora baldin bazijoaz, kotxia beruz baldin badator. Libra utxen dizu. Eskina batetik baldin bazijoaz libra utxezu. Aulkidun neri iruritzen zat, peligrosua, jendia gertetzen dualako entratikan, eta ez bakarrekan kotxe situakin o aulki batekin ziguazelako. Bizikletak ere bajatzen dialako. Baina bizikletak... Adibidez. Bai, bizikletak eta motorra daka erasua, velozidadea ematen duena, bai arlauza dagoen tokixan, eta bai arlauza ez dagoen tokixan. Eta Samikoiako bide hortan, suposatzen da, behin bajatuko dala kotxen bat, ez? Usten duna baino geixo ibiltzen da. Txitxinkaletikan usten duna baino kotxe geixo ibiltzen dira, bai. Kasko guztia duten da atzaldiz etxizka, bai. Bale. Hori poliki, eta baitxare komentatzeko, oan hasi gehan bezala honek, kalde honek berritxuta dozelako eta errazo dodalako, baina bado... Bi proiektu martxan. Eleizatzia eta Atxitxinkalia, horrek, lehendikan ere, eta azpixan dozen zerbitzuak... Atxitxinkalia. Tubuak etere sarro dazkaelako horrek, eta aldatu biharra dakelako, horrek ja proiektu berezi hau eskatzen zoan, eta horrek bisa proiektu ere mandia, eta beste horrek kale berri xaua dianak, horrek arlauz ipiniko dia. Proiektua, eskai eta berri, proiektu eskatu da, oan ingo dana da, arlauz ipini. Eta proiektu preparatzen, eskaietak eta aldapa osua berritzeko. Hori da. Hola eukiko genduko Atxitxinkalia eta Kondekalia arlauzakin, teleizatzia Domingo Ibaibarriaga eta Kajara Laboraleko hori dana, jeitxiera hori dana, hori do proiektuan, eta Atxitxin jeitxiera eskaieti eta Beko plazaraino, bare paretikan Beko plazaraino ere, hori ere do proiektuan. Hola nola baitz, dana eukiko genduke arlauzakin. Ez dizut esango, azkeneko,
azkeneko esango dizut, joan martetzenen ikusi nola neure usuan garbitzen. Gelitxu nintzen neukere sahatia somatu noan, bai, esan, Danian ibiltzeia horrek orokorrian garbitzen kontenedoriak, ez dia etortzeian nian orokorre txeixua garbitzesuna, eta neue kontuatu nintzen, sahatiekin, esan noan, ze ordu raro hor ibiltzeko eta horren beste denboran. Erten noan ikusi noan garbitzen zabiltzela. Garbitzu, tere ematen zabiltzela. Bueno, argi da bana da urtero... Ez dizut esango, ez dizut esango. Galetuko dugu. Bai, mikrofonua. Eta dana kantxen, zakar, haura. Kamionak, ustu eta atzetikan garbitzu. Ustu eta garbitzu, eta nik hori estetiko. Aldiro garbitzen diat, isletak beurak ere garbitzen diaz. Ez dakigu, ze frekuentzekin ez dakigu, baina... Neu enkarratuko nahi, izaten noiz dan, azkeneko kalendaixua garbitzu duena zuen hausokoan, neuk pasatuko duzut. Azkena, eta azkena baino lehenuen noiz. Ez, horretxetxo, azkenak noiz garbitzu dituen. Aurtengo udan ez daki pasatu ere guian. Bai. Eulixa jandigu, Eulixa jan etxian, aurtengo uda honekin. Argi da bana da, aurtengo gai izarra zein dan, urtero bat izaten da, aurtengo badia sakarrak eta kontenedorak, iazkuak argiterixe izan zen, eta oain dela 2 urteko irisgarritxasuna izan zen. Zuen kalietan, Bueno, aurtengoa, zaborrak, eta, bueno, jarraitzuko dugu mankomunidadiakin lanean. Hor zaborrak da nian, ez gurien bakarrikan. Garbitzeko esan behar da. Bat ustura, besti atzetikan garbitzu. Porque handikan ordu bete tortzen manimara, barruan gauza betetaroz. Etxen dugu ereman, eta utz batek sartu. Bai, hori esen ikusionen. Hori etxen dugu, Garbixak ekarri eta hori garbitzeko eraman. Garbixak ekarri. Garbitxu ez. Bertan dagoena, garbitzeko eraman. Segun sezonatan, ere ez berdinetatzen dugu. Esatezut, nire hausuan, aztontan txek ustitzutlako, joan dan aztian ikusten duen, zubixen aurretikan. Zaizu, nik ikusi nola izan bat ustu, eta norpeak atzetikan garbitxu. Horia. Lehen etxen zeuena zan, kamioi batekin etorri, bertan garbitxu, baina horrek ere sahatia sortzen zoan, eta bueno, ganitzen dugu. Goizuko lauretan entortzen babia, normala. Karo, baina eske lehen esan duena, zerbitzuak gabaz ematen da horren etxen duena da, berri batek eta zarrak aldatzen jun. Bai, nik esango nukin deuela, ez dakitzena da, zela ez dakaten datu eskuetan, ezin dut, baina badakitza astontan ibili diala, joan dan hastien. Vale. Txakurren kaka, otra. Hori da, hitz etxen dizu txakur jabeekin, eta danak jasotzen dugu kaka, danak. Baina gero kalean juten zea, eta txaf. Kartel berdina. Kartelak, baina hor argira banara hor ez dagoela kontenedoria eta mankomunidadien neurrira eta hor dala zikinak gehala eta hor ez dagoela hor bai ez dagoela beste bueltaikan eta nik usten dut, benetan pentsatzen dut txakur jabe, geixenak, herritxar geixena moruan, bihar da moruan jokatzeuela, eta euron txakurren ondorixuak jasote ditu ezela, eta euron txakurrak beste ez molestatzi ez arduratzen diela, eta abar. Oain, gero eros batzuk, bakar batzuk, baina karo, txakurrak eunoren geukaka, eta igual eunian behin baino geixotan, ordan, esan nahiet, ja, bueno, esango dizut, bai, gu samikoia bidien bizigea, gu bixok, alkarren aurrien da, han, ez du jute, jagurra bakizu, ordan guk hori ondo sofritxut bakigu zer dan hori, egixara, batzuk jute iala, ur bote inaki, ura botatzeko, gitxienak dia, hori egixara. Bai, ez, baina esan nahi, jendeak ez dizu, jo, eske txakur tokixea urruti da, baina eske txakur tokixea ez da kakalekua. Esan nahi, bueno, bertan ere aragoa doz, baina gixean ara gauzadanekin moruan arduro bihar gehala, geure zaborretakin arduro bihar ge moruan, da gure semealakin arduro bihar ge moruan, gure txakurrakin, eta hor ja bai dala, danok esatzen dugu ez, atekin hartu eta txakurrakin pasietzen doanak, danok esatzen dugu, edo entrako atiriki, eta etxien zainoten dana, txakurra, torritxea! Mikrofonua. Eunien etortzia txakurrak. Arek ez dugu jasotzen,
Baina. Bai, hori berriz ere gogorarazin beharko da, Bai, eta bere egunean, beti adibide berdin ipintzen dalako, bere egunean Hernanin saiatu zian. Hernanin saiatu zen. Analitikak etxeen eta bar, eta... Bakan lagina hartu, muestra bat hartu, eta jakitzeko zein txakurrena zan. Gertatzen da, ez da kasu txakurren aura bat, zenso bat, ez da kasu txakur horren datoik, orduan zuk aldezuin analitikia, baina dakazu emaitza batzuk, ez dakazu geixo, hori ez dakazu zenekin konparatu. Bai, bueno. Bai. Mikrofonua. Kontenedore batzutan jartzeu. Jendiai kontrolatzen ibili biharre, abisu bezala, hola pixka kontzientzia eukitzeko multa, hainbestekua, espadezu barruen sartzen. Bai, patu ditugune kartel horietan, bai katuen kolonietako kartelak eta bai txakurren kartelak, hola dijuaz, izuna zenbatekua da, baremua, zetarte dakan, jarritxa ongo da kartel danetan, talazte ikusiko dituzu. Gero igual, ez tezu ingo. Eta hori, baina behintzat ardura bat eukitzeko jendiak. Baina ardura euki beharko luke berez txakurra dakanak, edo animalixa dakanak, edo dakanak, euki beharko luke multiegon edo egon ardura zuria izasunek esan da bezala, ez? Umia zaindu bieten bezala, txakurra zaindu bierdet, eta txakurra zaitzen doan ni zaindu bierdet. Multia dagoelako hobeto portatu behar nahi espadagoelako baino? Zoritxarrez batzuk bai, baina bai, ez litzake hola izan beharko. Bueno, nik aparte, ja, beste gauza bate, galdera nahi nun bakarrikan jakin, erdiko kalian ze ordutegi dago kotxiak ja azteko goizian goizibiltzen? Zeratik nik, osea, badakit, farmazikoa, ja, hori, kristalana bezala pasatzen dana betikan, kamioia, hemen pasatzen da beti, farmazikoa etortzen da goizeko zazpiretan, no? Etortzen da ustedet. Baina gero, badao, noizian behinik, entzutet, oza, kotxia badaoz, goizeko 6etan. Orduan nahiko nuan jakin, egun baten, bitxu haizu. Holako eta holako, edo atentzio eman, no, guri gertauzaku, gaizki aparkauleku baten, eta multa jaso dezu, bale. Baina, amendi pasatzeiana, goizeko ordutan, ez natze zaitu ezu. Eta... Zeirak goizo dala. Eta horiek ez dake multaik, eske... Nei mateit. Bueno, dana dala zeuek jakitzeko, badakizue pivotia dakaula Virginita kiosko onduan, Jauja Parian eta Barrenkalen, adatz peluke izane onduan. Behin baino goizotan esan dugu, gure asmoa da pivotiak entzia eta kamarak jarriko dira. Laster, kamara jarriko dira datorren astean eta enbiardean aurra zibila ere, urrengo egunetan nengo da, eta asmoa da urte berrisakin batea hori martxan jartzia. Horretarako ordenantza eguneratu beharko dugu, ordutegixak barne, eta orduan horre kontrolatuko dugu. Dana. Oantxe nagoen pentsatzen da, etzi berek esan dalako, sarrera ordua ipini deu, ez da itxena ipini deun. Kaso horretan esango dana da, probitxute ongo da, han gertatzen dena da, pivotia 2, pivotiak, bi egunetik behin apurtuta gertzen dira, orduan, Eta solte. Solte, eta orduan, dana pasatzen dira, eta kentzen dugu, eta sartzen dugu. Kasu honetan, kamarak ipiniko dira, ordute izango da, eguardiko 12etatik aurrea, izango da pasau, peatonala izango dako. Errezpeno, zazpiretatik 12eta ez dakit. Ez nahi goratzen ordute ipini deun, eta kartel bat ongo da, suizintziala pasau. Suizintza pasau, espalin basea bentzat, hausuan, edo bizidan hori ordenantzi inbierduna, eta nola. Orduan, zuk pasatzen balen basea, eta esan dezagun, txatia da, eta txatiak bertan kasko sarrian bizi da, eta daka eskubidea, eunian ordu erdi sartzeko kotxian, karga deskarak eta barak etxeko, bale. Pasatzen nahi ni, ez nahiela kasko sarrian bizi dana, eta arratzaleko 5etan pasatu nahi, eta pasatu nahi. Baina urrengoan izuna jasoko dut, dirección prohibida bat saltoetxearen, hortikan hori kontrolatuko da. Zeintzuk pasatzen dian, egingo dana da, kotxia pasatzen da momentuan, beak ingeu dugu argazki batatea, beak eukikeu matrikula batzuk sartuta, matrikula horren arabera beha jakingo dugu, ea baimendua dan, edo ez dan baimendua, espalin bada baimendua, nire kasuan, jungo litzaken multa bat jungo litzaken. Ez naiz.
Kiosko ondua jarriko da. sarreretan. Piboti edozen lekuan, bestia hemen adatz pelukei ondoan bat, piboti itxitzen da hori beko plazako sarreria hortzen, eta bestia samiko jorutz juten Bai. jau japarian. Eta kamara honek, Rubenek esan duan bezala, imagenak grabatzeko da, bakarrikan, kotxian matrikuliak kontrolatzeko. Baimen berezisako ongoia hemen aldezarrian bizidian entzat, garajiak dakenentzat, komertzioa, karga deskarga, bueno, hori da oin pixkat lantzen ari geana. Eta hor landuko da baitxa ere, hor dute gizet uste dela, zazpiretatik 12 baimena, eta 12 urrengo goizteko zazpirak arte, debekua baimen berezidunak izan ezik. Horrek bideratuko dugu, bentsat araz hori. Vale, ondo. Bai, igual ez dakik galdera gehiago badakazuen, ale zeu, eta igual amaitzen jungo gea. Ez, bueno, a ber, Felix Txurrukan hor garaje bada. Bai, Garaje salida horretan, parkin idaz epinitxe garajeko ateraino praktikamente. Bai. bai. Hor, egongo litzak aukerek hori metro bat, bi goratxua altzetik mugie. Porgo garajetik urtenean maniobretako, furgoneta bat aparkatzen bada, limitien ezin da maniobreak, kotxe gatazik ebiltzegaz. Aztertuko dugu. Bai, ez? ze horren izketan ezintasuna dakaenak, eta abar, hor bai komentatu zeuen, ordo ezin duen plaza bat, Bai. igual hori iztara tokirik onena eukitzeko, orduan igual hori tokiz muitxu, eta igual aprobetxatu dezakegu hor irabazten den hori, kotxeak aurrea pasatzeko, eta kasatibak entzeko. Ba, ez da, metro bat, o metro Bai, bada pixkat, kotxik maniobretako. Zuen irteria. Bai. Muru bezarratu txen da justo, Bai. eta bada hor furgona bat, edo pixkat kotxean zabaltxu, eta legalmente aparkaute da, bendikute pixkat kanporatxua lagatia, oso balentzatu duzaz, ez tozu bataten kotxi ganoraz. Begiratuko dugu, gaina... Bai, petraia, ez, kotxi aparkatzen dana, garaji justu azkeneko kotxi aparkatzen dana. Bai. Marri da niku behien zangoen duke, orduan, legalmente aparkaute da kotxia dagoen aparkaute, baina atzien aparkaute bada, ezin du ganoz urten kotxik, orduan. Metro bat goroa baleko aparkaute ja, limitie, ja asko erraztuko. Hor bi aparkaleku duz, ez? Bai, bi aparkaleku Bai, bi ezin du eta beste bat uste dagoela. Da gero da hori xuan potu da. Bai, hor doz bi, bat eta bat uste gelditzen diala, eta bueno, pixkatu. Ez bita bat. Bi eta bat usten dut. Hori da. Eta gero beste bi. Hori da. Bale, begiratuko dugu da... Ja, irten bide bat emati badakan. Bai, pixkat hori esan dut, bestia aldatzeko horrekin gabiltzen, ba igual inbiernean, ba igual gure buruan nengo sana, bestiai normal ezin duena kendu, eta lagatzi esango litzakana, igual inbiernean kendu, eta dana kurritxu bat goro. Aukeri bada bentze, bai, izan leike. Asko restuko loke bentze. Bai, aztertuko dugu. Bai. Oso ondo, uno ba eskerrik asko. Danoi. Pentsatu dut hori ere, Bitxu. pentsatu dut, aukera baina, bada. bueno, emango dixo huelta bat, osea, esan duan nian. Motorrantzako? Bai, nik uste dutena da, motorrak aparkatzen duela aterpian, Claro. Euririk ez dago alako. Garaje gratis. Efectivamente. Orduan, kanpuan biharrenean, barruan bali badaka, aztertu behar dugu. Bai. Emango xo buelta. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko zeuei, danoi eotiarren, da, bueno, online ere etxetik baten bat ikusten baldin badu, eskerrak. Eta urrengora arte. Oso ondo. Nahi badezuan, batematen nahi baldin badu gelditxu, eta 2 minutuan linea berdena esplikatuko deu. Badakazu.